Non eta muga, da 5 jaien artean antolatzen dugun ekimen bateratua, 5 jaien artean antolatzen dugun ekimen hoietako bada, zen hori baino gehiago ditugu, eta hau guztia kokatzen da ikastolak herriari nolabait ekimen baten barruan. Alegia, ikastolek zer eskaintzen diogu herriari eta kasu horretan erdigunetik eta periferiatik, alegia Euskal Herriko mugatik, herriari eskaintzen diogun nolabait guzti hori, ez? Eta guzti hori da hizkuntza eta euskal kulturari begira. Aurten bereziki azpimarratu nahi izan dugu aisialdiaren gaia, ez? Eta aisialdia ikastoletatik herriko aisialdiari eskaintzen diogun nolabait aukera, ez? Eta bereziki lantzeko eta azpimarratzeko euskal kulturaren presentzia. Nolabait ere gazteekin batera landu nahi izan dugu ekimen hau. Gazteak azken finean badute ezagutza Euskal Herria zer den eta Euskal Nazioa zer den, baina ezagutza hori eraman nahi izan dugu baita ere elkar ezagutza horretara. Alegia Euskal Herriko ikastola ezberdinen artean harremanetan jarri ikasleak eta ezagutu Lapurditik datorren bat eta Balmaseda, Bizkaitik datorren beste bat, Errioxatik eta Gipuzkoatik eta pixka bat nazioa modu erreal eta nolabait presente hortan lantzea. Ikastola bakoitzak baditu bere adierazle kulturalak, baditu bere ekimen antolatuak eta aurten nolabait hori erakutsiko dugu arratsaldean plazaz plaza. Guretzako izugarri izan da, azken finean elkartu gara gure inguruan, periferian dauden ikastola guztiak, eta ikusi gaitu edo ikusi dute zelan lan egiten dugun hemen periferian, ze zailtasun ditugun, eta zelako egoeran gaude, eta nik uste dut beraiek konturatu dira, beraiek eta guk antzerakoa garela eta lan berbera egiten dugula. Guri esperientzia hau oso politxa iruditu zaigu, beste herri batzuetako ikasleak ezagutu ahal izateko eta euskeran inguruan egun politx bat bizitzeko. Eta, topaketa hauek egitea oso garrantzitsua iduritzen zaigu. Bat, euskararen erabilera gazteen artean gehiago handitzen saiatzen garelako eta gainera beste ikastoletako eta beste herrietako jendearekin harremantzeko gero oinezean edo herri urratsean elkar ibiltzeko.